Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez zur eta lur saio honetara. Gaurkoan bi atal izanen ditugu. Lehenbiziko atalean esneko behien inguruan solastuko gara eta horretarako Amaiurrera joan eta sat bezen artean Mikel Maisterrenarekin egonen gara eta berak balorazio bat egingo digu nola dagoen esneko behien sektorea eta pixka bat berak nola bizi izan duen eta nola antolatzen den azalduko dugu. Ondotikan sindikatuen atala izanen da eta Mikel Altzuart sindikatuko konfederazioko kidearekin berak ere balorazio bat egingo digu sindikatuaren ikuspegitik nola dagoen sektorea. Saioaren hasieran esan bezala, gaurkoan esne sektorearen inguruan solastuko gara, behi esne sektorearen inguruan eta horretarako Amaiurrera etorri gara. Eta hemen badugu, mutil esperimentatu bat esneko behiekin, esaten aldugu ja bizi oso esneko behiari lotua, Mikel Maisterrena, sat bazen arteako bazkidea, eta alaxe Mikel ez dakit pixko bat jendea pixko bat gaian sartzeko, guain ikusten dugun kuiu koskorra dugu, baina suposatzen dut asmenta baten hasiera batean, gurasoak edo esneko behiak izango zituztela, eta pausu batzuk ematen joan zaretela, ez Mikel? Bai, pixika urtero usten zaite obreitea, bete ondituzio batea, beti saiatu mejoratzen, eta hemen txego da, zait. Inaleiten ez dakit. Iritsi zen momentu bat, zuk gaztea zinen, gaztea zara, baina erabaki batzuk hartu behar dire, eta zuk erabaki zenuen, nahi zenuela ez, esneko behiekin jarraitu, eta etorkizun bat landu. Orduan ez egite erabaki zenuten pixot pausuri ematea sat bat egitea edo? Baita ez, aitzinen impuesto gaizela, zerga gaizela historioz, inginez sozia irregular. Eta gero laguntzak eta nik heldu nintzilegi eitxan, laguntzak eta hartzeko historio horren ziguten komeni zela izatea sat, eta inginez sat. Momentuan horrela zabete, sat bezen artea, sat familiar bat ez, askotan sat batzuk izaten dire, bazkide ezberdinak, baina ez direla familia, zuen kasuan, etxekoa denak. Bai, gara, ni, nera arreba eta nera ama, hiruak, bai. Esneko behien sektorea, gora bera asko izan dituen sektorea, behar beda gora baino gehiago berakada gehiago, eta egia esan pelea kontinua da zuena, ez? Azkenean prezioen begira otea hori desgaste handia, ez? Bai, prezioen begira, hala da. Eta beti joan behar da mejoratuz, eta zu geran duzune da pelean konstante bat. Beti jamazera mejoratuz, berzenaz. O bazazio hobetuz, o hiltzen zera ondaren, geldik ez dagoetan. Negozioa honitzetan bezala, segitu behar da, hobetzen, eta ez dakit. Ematen du ez dela bukatiko inoiz hau. Oide, nera itek ezten zuena, el cuento de nunca acabar errantzela beste nekazari betek eta ladan eski. Buru aldetikan ere, imaginatzen dut joan izanen zaretela, behiko buru aldetikan beti ere pixkota onditzen. Eta tamaila batean esan barko zu nahikoa izanen dugu edo ez? Ez dakit, denek gertzen dugu, jatur gala behi kopuroterra eta eskizin dugula, baina nik usten dut, errealitatean denak guazila ondituz. Zaila da geldik egotea, ez dakit. Esne kantitate aldetikan ere, behiak ere genetikoki hobetzen joan dire, eta atzera behirak kada bat ezkero, zura tautxi edo birra tautxi bate behitu ezkero, orduko esneko behiak eta gaur egungoak bi mundu diferente ez? Horrekoak, ez aitetxe bakarrik, gu bera, ni bera, edela, urte lehenoko ikullu zaharren ginetik eta horietara, hori ere, kasik doblatu, bikoiztu ez dakit, behi bako etxeko baina urbil egin dira, da, pasat joan da. Eta badaie gero eta gehiago. Hore gaina genetikan ere badaie semen sexau eta genotipitu bidezta, ite alduzu jakin ze behi diren oberenak eta orduen badaie velozidea ikeragarrien. Eta ezagit, esne gehiago emateren arrazoia genetika bat izaten alda, bazka aldetikan bestetik ere lehen erongi bazkatzen zen, guain kontrolatuago. Horai dena raziona denak ematen ekilibretak. Leheno baina iten genuen akatsu batzen hori. Ustez bagenekien teknikoak oino gehiago eta alimentazioa iten genuen geren airera. Horrein kambio dena ekilibretu eta, erradazioen ekilibretu egiten dut, orduan, nabaritu dauniz. Eta gero instalazionak eta dena
hau mejoratu da uniz, hobetu da uniz, eta orduan, produziona badiago iti martxi izu horrian. Behia bera etekin gehiago ateratzekin, behia, ongi bazkatzen da behia, baina estutzen da gehiago, esne gehiago, behiaren biziraupena suposatzen du bajatuko dela, ez? Baita, ez dut uste orai, Orai, dugu lortzen, ez dakit, genetikan aldetik ere idire behikiritzen gehiago behiek iraunkorrak izatea, eta netako, haide frenatu da. Egon da urte batuz, bazela behite jo, netako frenatu da, behien, behiek bizidea nahiko dezente, vamos. Ez gu, ezin betu, klaro, baina, bai, inde mejoratu da, ez da leheno bezala enpikado bazein behite hoi, gai hori torai ez, bai frenatu da. Behiko purua unditu, jaitzi beti bezala egunean bitan jaitzitzen da, eta jaizte horrek denbora ematen duzken, ez? Behi askorekin, denbora gehiago, ezagite zuen kasua nola jaizte prozesori nola antolatzen duzue, ez sala ordeinu duzue, edo nola egiten da? Gu dugu, dos porrotxo hartzen den espina peskado bat, eta eramaten daigu aldien 2 ordu eta erdi dola, deizten, eta garbituten 3 ordu dola, aldian. Ere badakigu robotak izan badirela, baina hori ere azkenean dana sosa da azkenean, ez? Eta gauzak zu diozun azkenean inbertsione bat, bestea, eta ez da iristen, ez? Zakitzen inoz. Eta gaina robotak duen kalte bat da, gu beti badazia ondituz, eta robotakin izeteko rentablea, inbaruzu optimizatzeko robota, behartuzu robota bere irrugi bet behiekin edoli txiki. Torden, onditzu badatekoetan gamartzara golpeka, eta da, inbertsioen izugarria golpean tokatzen den itea, tokatzen zitzule robota gehiago patzea. Torden horrek badu inkonveniente handia, robotan asuntuak. Zu partikularki ez zara partidarioa ez? Ez gehiegi, ez dakit. Non akitu dugu nozin onduen, igual patiko denboraken, baina no se. Ez da, bai. Bazka esan duzu, bazka ekilibratuak, behiak koizpen hona eman dezan, eta horretarako bazka kostatzen da ere, zuen kasuan lur saia hundiekin jokatzen duzue, saiatzen zarete etxeko bazka unitz izaten, edo ez da posible? Ez guti, lur guti dugu, hoi bet hektaria bakarrik, eta nik eguneko 30 baino gehiago erosia dut. Erosia, eta hemen beste ikulio gehienetan etako ondarrean kontatzen mote materia seko, hoi kontuten hartzen bada, bazkan gehien ondarrean erosia da. Naiz eta erran etxekoa den, baina zatea hundie, bai. Zuen hektare horiek nola aprobetxatzen dizu, behiak kanpora ateatzeko, belarra iteko? Gehien egiten dut, behi antzu eta migekin joan, eta gero egiten du bola batzuk, baina guti egiten du, ez dugu, pok historia. Kanpotek hartzekin ja nahiko ekilibratua duzu razioa, badakizuzeko puruak, ezakit, razio ekilibratu horretan ze sartzen da azkenean? Ze bazka edo ze lehen gai materia prima desberdina sartzen dire? Horai berean nien izanen ahazten da, lehenbizien sartzen dut edo etxeko belarra edo raigras herriberakoa. Bat, gero luzerna enrama hartzen dena bai, gero ematen diot harto goxoa, harto forrajeroa, harto kopoak, gero soja, gero pentsue, eta gero melaza. Gero esnea ez emateko bezala, ez? Hori dana baian, da gero gainera ze hor siesta noteko bakarrik. Bai, ondarren bai. Hori da, azkenean bazka una emanezkero, gero eritasunak. Albaituruak hor ditugu, zuek ere abeltzainak gero ez da profesionalagoak, ez dakit ze zatia uzten zeuen albaiteruari, eta ze gauzak egiten dituzu ea zer honek. Gehonek egiten du inseminetu, igual bitularia dalek ere ematen du gehonek, ez dakit. Albaiteroan lana deus baino da, behiretu ernari dien edo ez dien ernari, kisteak, eta gero, balin bada gatzaki bet, operazioa egiteko, zesaria, parto bat igual zaila balin bada, erditze bat, horiek. Eta beste denak guk, tratamiento eta denak gehonek egiten dugu, eta... Zuen ikuioan ez dakit, osasun aldetikan behiak ongi daude, eta arteka sortatzen da albaitero etortzea edo gutxi? Nahiko ongi biltzen gara, ez du omnizek karrazten albaiteroa.
ez dakit. Ez du unizkarazten ez. No, guti. Beste arazoa izaten dena ikuiotan da, azkenen gorotzakin sortzen den gorotz hori dena zer irten bide eman, noiz, nola, horre bada beste erronka bat ez? Bai, ala da, eta nire kasuan zurik ondi izaten da. Ondaren ibiltzen gara, purino, pizza eramaten, aratun horrat, hartzainei, behordunei, aldeuzietara. Hau nizi izterratara behar da. Nik geren beleietan empleatzen dut pizze gutxi, eta orduan gehiena ematen dut, behertzei ematen dut. Eskatzen dira eta orduan nik ematen dut, eta bueno, konpontzen ez momentuen. Bueno, Mikel, hemen ikusten ditugu ja behi batzuk deskantxun. Ez dakit, pixko bat ere ikuio egiteko orduan ere, pixko bat pentsatu behar da, ohatzeak eta nola egin, kubikuloak dire ez, kubikuloak bezala, ez dakit, erabaki hori aixartu zenuen edo... Aixartu, lehen da bizien, esarri ginen zimenta eta ongarriekin. Ongarri idorrakin eitzen ginen, baina kriston lana ematen zen, eta geroia esarri ginten, beste kubikulo batzuk koltsonakin, baina koltson nahiko gogorra zen, eta han behiek ez zen olako ongire. Torei esarrietu dira koltson guriokoak, ja 5 zentimetroko koltson azpien, eta ongi dut horrei. Hau nitz jotu da, ez? Lehenbiziko kubikulo eta koltson motori, guaingo hauetara... Deus ikustiko, eta gainera, produzioen altuetara joaten mazara, biletu horrezu koltson komodoak. Aztenaz, produzioen altuak eta koltsonez balin bada aski guria behiak ondatzen dira behala. Hortan, produzioa dependitzen dueniz. Produzioen apala goño onartzen du koltson gogortxo hori, baina produzioen altuetan... Zer egiten dio pixo bat ongizate hori, lasai egote horrek, edo ere rapetan ere pixo bat ukitzen du, eta zer lasaitasuna, behin lasaitasunan, deskantxuan? Bai, egiten du deskantxuan unitz, eta gero, kubikuloa komodoa lima da, behi etzaten da unitz. Eta hortan dago giltze izugarria, behiak onbardi etzanta, egun gehiena, onbardi edo deizten, edo jaten, edo bertzenaz kubikulan, eta xutik egon behar da eguneko bat. Eguneko 10 bat edo zizan mazen. Eta hortan... Bai, hola, pixut. Eta, bueno, pixka bat jarraituaz esan duzu, esnea gero ez da normalean buru gehiago, eta horrein arte bazen muga bat, ez? Esne kuotaren muga hori, bapatean bui etorri zen kenduko zutela, eta desagertu zen, da horrek sortu du ezin egon bat, ez azkenean? Bueno, ezin egona sortu dena da, jende hasiela produzitzen, eta orai esnea dugu sobera, aldeuzitzen bat esnea tope, eta entre kuotak endo, eta gero semen sexatuet, horrekin kontseitzen duzu, nahi duzun eme guztiak, eta horrek eragin du produzio izugarri goiti joan da produzioa. Eta ordean esnea sobera, prezioak behiti. Zure kasuan, ze esne industriali saltzen diozu edo, esnea? Kaikuri, bai. Eta kaikuri, bueno, saltzekin, hor sozio bazkidea zarete, zuek, horrek ematen du pixo bat, alde batetik lasaitasun geixio pixo bat, bai ez? Bai, haunitz, horre beren suerte izugarri edo horre gotea. Bastenaz, kanpoan daudenak batzuk dire, basten ezki. Iniz egon diren gaizkienak, ze horrezkira. Guon gigo da franko baina. Horrek ekarriko du behar bada berriz ere beste esplotazione batzuk iztera, ziurreski bai ez? Bai, haunitz etxibarko dira. Etxibarko gara, denborakin, ez daki batek deus. Baina batzaki, leheno bazenekien lana ungiten bazinuen, segitiko zen aurrera. Horai, ez dakizu deus. Negozio guztietan nela da naski, baina... Arron, ez daki batre deus. Etorkizunez du zigurtate inork deus. Ez da urte bat behirere ez dakigu. Kezka, no. Konsumitzaileak ere badu zer esan hor ere, ez? Azkenean, konsumitzaileak bertako esnea erosten badu, badakite bertako esplotazioa jarraituko dutela, ez? Azten badire kanpotikan esne merkeak hartzen kalitate txarregoa eta prezio hori bakarri behitzen mazaio, karriko duena hori da, ez? Gure eskualdean, gure ingurunean diren behitegi guztiak, porrota, ez? Bai, hala da. Eta hortan, erruan nimelia izugarri izan duena da administrazionak eta gobernuek eta neetako asozien de konsumideros okera izan dute kulpea hundia egon dire promozionatzen marka blanka. Eta ni benpin
asertzen ez egerteko. Janariekin dabiltzen denbora guztien, berdela markaxuria, hain berdela ahorratu, ez dakizer, gizaren berdela ahorratu, eta zertako ez dire sartzen kotxeekin edo, beste milegoz badia, ahorratzen alda aurrezta aldena, dan ez dire sartzen dauz. Eta den mugu zeide matxakatzen janariekin, no sé. Eta, gero, markaxuriakin hola balin behiltza, ondarrean, horrek eragiten du, hemengo produzioen lokala joaten dela hemendik. Hemen ez dugu koste altatu hemen, eta... Bazka aldetikan ere, bazka gehientxuna erosten duzu, hor pentsuan izan duzen espalditxutik gorakada handi batzuk. Ezagit pixot bazkaren prezio estabilizatu da alde hortatikan edo? Bai, orai dugu suertea, petroleoa eta merke baitago, orden biokombustibletera ez daie, pentsurik ez daie, orden pentsua dugu urten nahiko prezio honan da. Horrengatik aldertek urte hona dugu guetzat, beharrek. Horre salbatzen ditu neteko esplotazioan haunitz. Eta, ja bukatzen joateko pixka bat, ezakit, etorkizunari begira, paken erreformak izaten dire, nola ateratzen, azken diru laguntza, zoritxarrez ere, azkenean diru laguntzari begira hon bar da ere, ez? Azkenean zati handi bat edo, begira da handi bat bota bartzaio diru laguntzari, ez? Zuek ere ezagit paken erreformak eragiten duen asko zuengan ere, diru laguntzen gan edo? Bai, gu ondaren artiku diru gutxo de xente da. Eta gero, horrek baino, orai eragin nahi datena nire partikularki eragin ondio ari datena egiten da, sos eskasiak, du ekartzen inbertsio egiteko eta hobekuntzak egiteko bazen dirurik ez dago, eta orden ez dugu dirurik, gaztendako bakarrik gailatzen da, eta gu haiden gaixo geltzen gara laguntzik gabe, eta hor kusten duenik gaizki gauza. Poliki zahartzen joan indela dena, ez? Tresneria eta instalazioak, eta ez dela dirurik izanen inbertsio hori egiteko. Neteko gobernunak denak era idea neteko akatso bat egiten. Haidire momentuari begira, ez dute dirurik destinatzen nahi etorkizun nahi. Eta horrek, berehala, ekarriko du esplotazioa zahartiko dira eta kompetitiba galdiko dugu eta, no sé. Bestela lana gustuko gauzu, ez? Esneko behien sektorea, azkenen hori behar da, ez? Gustukoa duzun lekuan, ez? Esaten bezala maldarik ez, baina horrek salbatzen du azkenen, ez? Maite duzuela, egiten duzuen ura eta gustora zautela lani, ez? Bestela kabo, Bai, ala da, bai. Nizu disfrutatzen dut, beti urtero hobekuntza batzuk saietu egiten, eta gero kusten duzu urtetik urtera bazazela hobetuz, baina arazoa da, ez dela inoiz bukatzen. Beti martzara hobetuz, haundituz, eta ondarean pasatzen dugu kriston ordupile lanean, eta beste sektoretan daude iso ordu gutxeokin lanean, eta guaino jornal gehiago idaziz ondarean, eta tanpoko deprimentartzen duen bezala. Mikel, noiz iristen den momentura ez, esneko behian tatik bizitzen zaudetenak, beste modu bat ere ikusten duzuela dana, ez? Azkenean ja prezio behar den bezala ordaintzen dutela, behar baldin bada ere, administrazioak lagundu duzun bezala, ja din bat duzuenari jarraitzeko sektorean eta inbertsioneak egiteko. Eta, poliki eguneroko lana behintzat ongi egin da tira aurrera, ez? Beste erremediorik ez da? Hombre, ez, saieturgo, atope lanean saietu leheno eta beti bezala, eta tira. Osongi, eskerrik asko, beste bat arte. Vale, pues mil esker zuei. Sindikatuaren atala dugu eta gurekin sindikatuko konfederazioko kidea den Mikel Altzuarte. Eta Mikel, hilabetero saiatzen gara sindikatuaren atala egitera eta gaurkoan hortan gaude, ditugu zenbait gai esku artean aipatzeko. Eta behar bada poliki udari begira bagoaz, gobernu aldaketa izan zenetik urte hainen du istantin, eta ez dakit pixka bat ze balorazio egiten aldeen, gobernu aldaketarekin aldaketa izan duiren, pixka bat sindikatu ikuspuntutik, edo aldaketarik ez den izan, pixka balorazio bat, Mikel. Gobernu berriari tokatzen zitzaion gestionatzea pakararen denboraldi berri hau, eta martxan jartzea lehenautik erabakia edo deziditua zen landa garapen plana,
eta bederen eta hartzea ere bai erentzia guzia, ez? Batez ere lehendik Nafar gobernuak egin zituen inbertsio guzti horiek eta horrek sortzen duen hipoteka guzia. Eta horren etzen tarea erresa eta horretarako ez urte bat ez bi, urte haunitz beharko dira, baina gu bederen gauza bat garbi ikusten dugu, eta da Nafar gobernuak aurrekontuetan urteko erabaki politiko nagusia administrazio batean direla aurrekontuak, eta aurrekontu horiei bertze pentsamolde bat nagusitu beharko zaiola, hemendik aitzin, eta da Nafar gobernuak zer eman nahi dion lehentasuna, bere inbertsioak egiterakoan, zer potentziatu nahi duen, eta horren baitan nekazaritzak eta abeltzaintzak bertze pisu espezifiko bat beharko lukete, horren promozioarekin eta horren sustapenarekin batera. Eta hor ikusi dugu, gazte inbertsioetarako, lehenbiziko instalazioetarako eta gazten laguntzetarako, eta bai ustiaketetan edo etxaldetan inbertsioak egiteko deialdian, hauniz jende gelditu dela kanpoan. Hau da, eskaera ez dela ase, ez? Eta naiz eta erten duten deialdi bat berriz aterako dela, beldur dugu jende hauniz geldituko dela aurrekontutik kanpo, ez? Karo, azkenean onartu diren partidak ez dutelakoz hainbesterako ematen, ez? Hau pentsatzen dut bertze gizarte mailetan ere eskakizun hau badaudela, eta guk uste dugu ondoko aurtengo deialdietan saiatu beharko zela alden eta demanda guzi hori alden einean asetzea, eta ondoko urtetako partidetan lehentasun ematea azkenean nekazaritza eta abeltzantza bizi berritu behar balin bada, jarri behar da eredu bat, horretarako ingurumenarekin, lurrarekin lotua duen eredu bat, eta itzinet begirere lanpostuak sortuko dituen, erten dugun guk eredu iraunkorra izango den eredu posible bakarra, ez, ingurumenarekin eta jendea lanpostuak sortuko dituena, ez. Eta hori ikusten dugu ez dela urte bateko lana, baina bai aurten egin beharrekoa eta ondoko urtetan egin beharrekoa, baina ez da ere departamentoaren kontua, baizik eta gobernu osoaren kontua, ez, inbertsioa egiterakoan nekazaritza eta abeltzantzari lehentasuna ematea. Hori da, beti ere dirua behar izaten da gauza unitz behintzat aurrera eramateko, eta beti ere Nafarroan nekazari eta abeltzainak eguneroko lanean jarraitzen duzue, sindikatu gintzan ere, eta aski hurbil dugu erkidegoa, Euskal Autonomia, eta hor ere badirudi poliki-poliki geroz eta akordio gehiago egiten ari direla, edo saiatu nahi dutela egin, eta hortan ere, haragi sektoreari begira badute proiekturen bat edo egitasmoren bat, ez? Bai, noski, konfederazio mailan, Euskal Autonomi elkarte mailan, lanketa historiko bat eman da, bertako produktuak eta bertako abeltzantza sustatzeko, eta lortu dena da, hortarako ditugu kalitate zigiluak, sormarkak, eta hor ditugu hainbat, eta naiz eta tresna erabilgarriak izan ez dute lortu abeltzantza hori errentegarria izatea, ez? Eta lortu den akordio Eusko Jaurlaritzakin eta agente guztien artean da haragi behiaren sektorean. Haragi behiaren sektorean Euskal Herrian kontsumitzen den haragi gehiena kanpotik etortzen da, saltegi gehienetan dagoen haragia kanpokoa da, eta bederen sortu dute marka bat bultzatzeko harategietan bertako baserrietako haragia, ez? Eta hoi, berandu heldu balin badere, erran dezagun inoiz ez dela berandu, lortzen dugun behi haragiak aztea eta hortik bizitzea posible den. Askotan gertatzen da, konsumitzaileak erosten duelikan, ez duela garbi jakiten nongo haragia den o nongo produktua den. Badire elkarte batzuk edo etiketa batzuk bai, Euskal bertakoa dela dirazten dutenak, ez? Pixko bat horrek laguntzen du, pixko bat konsumitzaileak guzti honetan badu zerresana eta errezten du, ez, pixko bat nahi duenak apostu egin bertako produktuetaz, errezena oberena da zuzenean ekoizlearekin harremanetan jarri eta bitartekariak bidetik entzea, baina posible ez delikan, aski garbi ikusten da produktu hori bertakoa dela, ez? Nik uste dut gaur dela eguna, bertako dela ziurtatzeko hori zigilu batek egiten aldizu, eta marka bat baino gehiago zigilu batek eta horretarako jarria den izendapen bereizgarriak.
Eta arategi hontan kasu hontan, jendeak jakinen du bertako haragia erosteko tokia horiek direla, ez? Ez horiek bakarrik, baina arategi horietan bertako baserri erositako abereak izanen dituztela. Hemen Nafarroako aratxeekin pasatzen den modu berean, ez? Nafarroako aratxean erosten duen haragia badaki bertako behiengandik sortutako aratxen haragia erosten nahi dela. Eta bukatzen joateko, Mikel, ene sindikatuan, aspalditxotik begitan duzu kongresu bat egitearena, eta egoera dela medio, lana dela medio, poliki iritsiko da, baina kostatzen ari da pixka bat, ez? Bai, egia erran lehenago egin nahi genuen, orain udaberrian egin nahi genuen, baina jendea biltzeko eta elkartzeko epeak luzatzen dira, txostenak prestatzeko eta deialdiak egiteko. Maiatzaren azkeneko bi prestatu daude antolakuntzari buruzkoak eta nekazal politikari buruzko bi txosten nagusiak, horietan erabakitzen da sindikatoa nola antolatuko den eta zer egingo den aitzineko urtetan. Eta orain maiatzaren bigarren 15 aldietan ejekutiba berrirako eta erakundearen organo berritarako jendeak proposatu behar dira eta eztabaidatu behar dira prestatu diren txostenak. Orain arte egin dena da txostenak prestatu, egin diren batzarretan eta orain horiek emendakinak egiten aldira hoiei eta hautagaiak aurkezteko. Nahi dugu ailegatu urriaren batean kongresua egitera. Eta hor jakitea enek zer aitzinat begira ze proposamen dituen, eta ze jende ze aurpegi izanen diren hori aitzinet eramanen dutenak. Azkeneko kongresutik ikuspegia, sindikatoren ikuspegia, pixu bat begiratut ere nola zen egoera eta gaur egungo egoera asko aldatuko da sindikatoren ikuspegia edo ze egitasmoak, asmoak? Sindikatuak bertze gainerako agente guziek bezala bere burua bizi berritu behar du eta hausnartu behar du batez ere ze helburu dituen eta ze bitarteko dituen. Eta helburuak eta bitartekoak elkarrekin joan behar dute, erran dezagun guk hartu genuenean eta guk uzten dugunean zoritxarrez, aixe jende gutiago gaudela lanean, nekazalgoan, perspektiba ere ez da orain hobea orduan baino, eta hala eta guztiz ere ikusten dugu ezinbertzekoa herri batek iraun behar balin badu. Eta herri batek baino gehiago, herriek iraun nahi balin badute, oinarri izan behar dute bertan bizi diren biztanleengan, eta biztanle horiek egin batean bederen nekazalgora dedikatu behar dira. Herrietako bizimodua nekazalgoa sostengatzen du. Nekazalgoak galtzen denean herri batean, herri horrek ez du aktibidaderik eta ez du indarrik. Momentuan, ene sindikatuko konfederazioko kidea zara, ez egite kongresunekin lekukoa utziko duzun edo? Momentuz, ejekutibako lehenagoko kideak, momentuz ez gara aurkezten urrengo hautagaitzetarako, dena den ikusi beharko da jende nahikori dagoen, ez dagoen, eta momentuz, printzipioz, orain arte gaudenak ez dugu asmorik berriz aurkezteko, ikusiko dugu orain maiatzako asambleetan, agertzen den jendea, guri pasatzen zaigu uste dute toki guztietan pasatzen dena, exigitzeko eta kritikatzeko dena gaude prest, egiteko eta eraikitzeko hortan konprometitzeko hortan gutiago. Baina, dena bidea inen da eta saiatuko gara nekazalgoak ordezkaritza duina izaten. Hurrengo sindikatuaren atala grabatzen dugulikan, ekainaldi hortan ikusiko du ze berrekin etortzen zaren, eta orduan jarraituko dugu solasen. Mila esker, Mikel, ondo izan? Mila esker. Besterik gabe agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Datorren saio arte ongi segi.